Apirilaren 28an laneko segurtasun eta osasunaren eguna dugu. Aurtengoa salbuespen egoerak baldintzatua dator. Azken hilabeteetan argi baino argiago geratu da gobernuentzat eta kapitalarentzat gure bizitzak zer balio duen. Arriskuan jartzeko prest dira, kapitalaren mesedetan bada. Aurten dagoeneko Hego Euskal Herrian 20 langiletik gora hil dira lan istripuan, eta 2 langile desagertuak daude. Gaixotasunen ondorioz hildako langile kopurua are handiagoa da, tartean dira COVID-19arekin gaixotu eta hildakoak. Krisi honetan langile guztion osasuna jarri dute arriskuan. Egunero gure lan osasuna bermatzeko baliabide nahikorik gabe lan egitera behartzen gaituzte. Oinarrizko zerbitzuetan babes neurri nahikorik gabe, eta gainerako jarduerak prebentzio neurri egokirik gabe ere. Langileok bakarrik utzi gaituzte. Bizitzaren eta kapitalaren artean aukera egiteko orduan, Euskal Gehiengo Sindikalak argi dauka. Lehendabizi, bizitza. Osasunik gabe eta bizitzeko eskubideri gabe, ez dago beste ezer. Bada ordua bizitza erdigunean jartzeko. Apirilaren 28 honetan salaketa eguna deitzen dugu. Mobiliza gaitezen, lantoki bakoitzeko egoera salatu eta lanean gure bizitzak behar bezala zaindu daitezen. Eta instituzioek ere, helburu hori bera lehentasun izan dezaten. Apirilak 28, salaketa eguna. Lantokietan gure osasunaren kontrako praktikak salatuko ditugu. Mobilizatuz, argazki zein bideoekin lagunduta. Etxean ere berdin. Nork bere aldarriekin bideo labur bat edo argazkiak egin eta balkoietan xingola beltza jartzeko deia egiten dugu. Lan osasuna bermatu, bizitza defendatu.